begiratu atzea, hortzi mugak suta, gure begie zeruta. Begiratu maitea, amildegi ertza, biziak ia ametsa. Ez bilatu gauean, izarrura, zure begitan piztu da. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malkoa esker, orain itxasoa gana. Hasi da, bigarren taldako leheneko traioruak. Zarian gogorra ikusi da, eta ikusten da, berbera urteka igual aurretik urteka da. San Pedroren salida de bai, ederra izan da. Ya han salido, comenzado las 4 primeras salidas de la segunda tanda. Hemos visto que la salida ha sido dura, igualada, y parece que el nuevo urteka un poco por delante. Ez gara izan onena, behar bada, baina gure bizitza izan da. Mendetako kanta, erditu da, gure ordua heldu da. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malkoa esker, orain itxasoa gara. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malkoa esker, orain itxasoa gara. Itxasoa gara. Sortu ginen enborberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten, zugaitz-ardaska gazteak.
bilakatu zen bizigai, hau txartatikan uste gabean, noiz baitina den guernai, eta horrela ibiltzen geran, sortuz ta sortuz gure aukeran, atsedenik hartu gabe, lana eginez goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogor kiloturik gaude. Gizonen lana jakintza dugu, ez daguntuz aldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea, eta indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea, ezaren gudaz baietza sortuz, ukazioa legetzat hartuz, beti aurrera joatea. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraunen duten, zuaitz ardazka gazteak, beren aukeren jabera ikiz, ta erortzean berriro keikiz, ibiltzen joanen direnak, ez daukanak ongi hoidaki. Bueno, badaukagu, lehenengo denporak, lehenengo denporak, San Pedro Garra, 5:24, Erantxoe 5:11, Getxo 5:19, Bereo Dunaka 5:15. Tenemos los tiempos de la segunda tanda, con San Pedro 5:24, Erantxoe 5:11, Getxo 5:19, Dunaka Bereo 5:15. Bingo zerreta, bideon bat aukeratzen, gizonen lana jakintza dugu, ezagutuz aldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea, eta indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea, ezaren gudaz baietza sortuz, ukazioa legetzat hartuz, beti aurrera joatea. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraunen duten, zuaitz ardazka gazteak, beren aukeren jabera ikiz, ta erortzean berriro keikiz, ibiltzen joanen direnak. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraunen duten, zuaitz ardazka gazteak, gertakizunen indarta argiz, gure ametsa arrazoi garbiz, egiztatuko dutenak. Badato traileroa barrurantz, luzeegia nondio, Erantxo ikusten larroti dala, ya gure mutilak gaur, Mundaka Bermeo, Erantxo ematen badio. Vemos que vienen las traileras con el Anchove, bastante fuerte, marcando la proa. Vamos a ver qué tal se les da a nuestros chicos hoy la regata. Puedes hacerlo tú, sin quedada, no pasa nada. No vienen tan mal, bastante derechísimo. Hacerlo ahí rápido.
una lanchita aquella, la lanchita que aminore, lancha de la calle 7. Aquello está Badatoz traineruak barrura, erantzu ikusten da gogor datorrela. Baina Bermeo mundaka, bigarren luze, poli batein dago, eta ikusten da euren 10 paladak ziagorako. Ordoaz, lehia itxera gongo da hemen. Hortxe ziago da berdin. Getxo irugarren galetik ziago da preparatzen. La San Pedro tarak, euren 10 paladetan, ziago da preparatzen. Zaba batzu trainero guztietako. Ya sabes que sí. Badaukagu bigarren ziagoko denborak, San Pedro tarra 11-0 bat, 11-0-1, Erantxobe 10-27, 10-37, Getxok 10-48, 10-48, eta Mundaka Bermeo 10-28, 10-38. Sí, Sergio. Bueno, aspiro. Estrofa de ere muitzau zehetxo. Handikapotik enbide, Tiago ahora. Naizenak izenik ez du behar biluztean, nire eskolak zatika zura aurrean erortzean, birzortzeko hil behar den zubi honen hasieran, begiratu beharrean ikusi nazazu, ikusi nazazu. Zirgabetasunek osten naute arnastean, desio eta beharrak nola elurra urtzean, iesbidek berriro leku berera ekartzean, bakardade sakonenak nire pausua izrutzean. Elnazazu eskutik, hau buka bitartean. Elnazazu eskutik, hau buka bitartean. Elnazazu eskutik.
biktima ez errudunik, ez epai ez barkamenik, ez dut nahi zuri biderik, ez arrazoi zentzudunik, ez erorketa librean, besoetan salbatzerik, maite zaitut bat bakarrik, maite zaitut bat bakarrik, elnatzazu eskutik. Momentu hartuko dugu gogoratzeko zelan duan klasifikazioa, ARCB. Lehenengo postuan Lapurdidoa, bigarrenean San Juan, hirugarrenean Ibaika. Traineru bi hauek gaur deskantzuan daude. Laugarrena Donostiarra, bosgarrena Camargo, seigarrena Santoña, zazpigarrena Getxo, zortzigarrena Elantxobe, bederatzigarrena Bermeo Mundaka, hamargarrena San Pedro, hamaika Lutxana, hamabigarren Mutriku, hamairugarren Portu Deusto, hamalaugarren Kaiku, hamabosgarren Laredo, hamaseigarren Castreña, hamazazpigarren Iberia, hamazortzigarren Colindres. Recordamos un poco la clasificación del RC2. En primer lugar va Lapurdi, segundo San Juan, tercero Ibaika, estas dos traineras hoy descansan. Cuarta Donosti, quinta Camargo, sexta Santoña, séptima Getxo, octava Elantxobe, novena Bermeo. Mesedes, lancha, quieta. ¡Hay que parar esa lancha! No, mira más. Elantxobe, amasei. Elantxobe, 16. Getxo, hogeita amasei. Getxo, 16-36. Eta Bermeo Mundaka, amasei emeretzi, 16-19. Ikusten dugu, hemen Bermeo eta Mundaka galdu daudiela 3 segundutxo, lehenengo luzean, ia laugarren luzean, aurra egiten badaude. Etxeko aldier baten, Ez biktima ez errudunik, ez epai ez barkamenik, ez dut nahi zuri biderik, ez arrazoi zentzudunik, ez erorketa librean, besoetan salbatzerik, maite zaitut bat bakarrik, maite zaitut bat bakarrik, elnatzazu eskutik, hau bukabitartean, elnatzazu eskutik, elnatzazu eskutik, hau bukabitartean, elnatzazu eskutik. Ikusten Elantxobe, aurretik datorrela, Elantxobetarrak gogor, laugarren luzea egin dute. Mundaka Bermeo, bigarren. Ikusiko dugu Niño estropada falta da. Getxo atzetik. Eta San Pedro Tarra.
Badatoz, euren azkeneko gehi paradatan. Erantxo betarrak, badirudi irauziko dutela tanda. Parece que Erantxo viene fuerte en sus 10 últimas paradas. Sala un bat, Erantxo betarrari. Erantxo Vámonos, León Villa, la segunda cargada. Sala un bat. Eta bat horretxo, euren hamar, azkeneko paradatan. Sala un bat erotxako gitare. Eta bat horretxetik, San Pedro, euren hogei azkeneko paradatan. ¡Ánimo, San Pedro! ¡Hala, San Pedro con DJ! Badauzkagu denporak, igarretandako denpora definitiboak. San Pedro Terra, 26, jakatu. San Pedro, 22-26. Erantxo B, 21-42, 21-42. Getxo, 22-04, 22-04. Camundaka Bermeo, 21-50, 21-50.